bai. Ondo entzun? Bai, entzun. Orduen. Gaur ingo duguna da, horrek 10.000 euroekin hasi pentsatzen zer egin behar dugu. Gaur eta 15 egun barru batuko gara berriro. Eta gaur egingo dugu pentsauko dugu 15 egun barru, 2 aste barru. Bale, ba bueno. 15 egun barru barriro batuko gara. Eta tartien ze pasauko da? Tartien pasauko dana guk proposatzen dugune eramango dugu udaletxera eta alkartziek eta dana esango dabe. Ia ber, einalda edo ezin dane. Zue zergaik ikuste dozue. Zue proposatzen dozuena einaiko dala edo ez. Alkartik zer esango dabela. Zue zer pentsatzen dozue. Baina dana etxeko eskua egiten. Zue pentsatu igual ez dagoela dirua, zuek nahi duzuen guztia egiteko. 10.000 euro doz bakarrik. Diru pilo bada, bai. Bai, baina... Ondo pentsatu behar dugu zer nahi dugu danon artean. Hori da. Eta gero bebai ondo pentsatu behar dugu, ze ez da izango bakarrik. Karo, gu gauza pentsatzen badugu, izen biko di herri guztixan dako. Ez guretzeko bakarrik. Eskuetan, bizitza eskuetan, eskuetan daude gure hitzak. Eskuetan, bihotza eskuetan, gure esku dago mundu bizi bat. Esango dizudana, desiori sakonena, ala inoiz ez esana, sekreturik isilena, ala berririk onena, desiori sakonena, gure esku dago dena, dena eskuetan. Eskuetan daude gure hitzak. Eskuetan, bihotza eskuetan, gure esku dago mundu berri bat. Nizutik gaixo esatea, zuz niri zer moduz lagun, zuz zara nire maitea, denok ikasi dezagun. Esan nahi nizuken dena, esango dizudana, desiori sakonena, ala inoiz ez esana, esana. Eskuetan, hizkuntza eskuetan, eskuetan daude hitz guztiak. Eskuetan, bihotza eskuetan, gure esku dago mundu bizi-bizi bat. Bizi-bizi bat. Eskuetan, bizitza eskuetan, eskuetan daude gure hitzak. Eskuetan, bihotza eskuetan, gure esku dago mundua. Eskuetan. Zure imaginari zuen, señor. Venga, tíñalo. Endo parke bat, A ver, hori entzun bat. tobogan piztina batera, txirrista bat piztina batera. Eta gero bebai bi koltsoneta eta zubi bat. Oso, no.
Aha. Eta nik eskatu dudana da, eskalatzeko horma bat, parkea garbitu danon artean, txabolo bat animaliekin palaka bat izakatzen dela eta urteten dizo ganean dara. Eta malenekin naguna, bihar bolatze baten, zubi bat bietxetara harrita. Pero igual hori malenek azalduko dago, gero, ezta? Eta ez, baina ez da iguala. Gero bitxirrizta duezela piztinetara, eta piztina rado bat erdian. Aha, vale. Listo? Eskerrik asko. Egin dut txirrizta joten da la piztina batera. Vale. Eta zerako da piztina? Ertaina. Ertaina. Bai, asko eta dana. Vale. Osa, txirrista, doiena, piztinara. Oso ondo. Osa, zuri ura gustatzen zain orduan, Espainiatzea eta hori dana. Bai? Oso, negatu. Oso ondo, eskerrik asko. Txalo! Eutzi holan esku batekin. Banekin dute lokoteko bat frontoiatzien ipintzeko. Eta bebai gure dut ipini zirko bat, eta hori dago nik gure dutena. Eta zelako zirkue nahi dozu? Umien zirkue. Umien zirkue. Lehen kontatzen gustatzen zego akrobaziak eta Nire paiaseteana. Eta hori gure dute. Eta vale. biak izango da paiasetea. Oso ondo. Oso ondo, eskerrik asko. Venga da. Venga. Cristina baina ez da gehiago plastilina, baina Cristina jakuska, Cristina Jacuzzi. Toboganagaz. Aha. Eta tirolina. Eta gero dena beneitie, marrazkain dutena, eta etxe bat arbolan, kanpoko udalekok eta erromeria. Horrek danok apuntu, horrek iztez ez danok horrekin. Orduan, gero apuntu egingo dugu, hor, zure dibujon, bale? Bale. Bale? Oso ondo. Gero apuntu egingo dugu, gara. Nik egin dat, bi arbol eta gerotze bat ganean, eta erdia zubi bat, eta arbol batetik bajatzen zara, batetik eta gero piztina batera. Eta gero berraien dut, alzadera baja, eskaletako. Eta jausten bat zara eskilaretatik, jausten zara koltsoneta batera. Oso ondo, bale, eskerrik asko. Indot txorruek, indeko zuen izokien. Venga, ba. Txorruek eta txintxaunek. Eta errekan. Errekan onduen. Eta txintxaunek zelaku, Ba... Egurrezkuek. Ertaina. Ertaina. Oso ondo. Bale, eskerrik asko. Ba, nari nahi dut, tirolina bat, gero jausten bazara tirolinatik zuezela salto batera, eta bebai nahi dut, jaietan egortietan burrada. Bale, Eta gero azken txutxieko goti eskolan moduen. zelan egoti parkatu? Tamborrara eta gero txutxieko emoti. Bale, tamborra bat agero, bale, oso ondo, eskerrik asko. Eskaitera zibiltzeko pista bat. Patinegaz?
Bai. Polako. Eta gero, torero plaza. Eta zezena norri zingo da. Zezena norri zingo. Ni! Ez polako. Vale. Vale! Vale. Orduan berreia. Oso ondo, Mugarik ez jarri urei, utzi libre beheratzen, milaka urtez egin legez. Dezagun bidea, gure esku dagota, milaka lagun oinez, eskutik oratuta, jende zoriontsua, herri libre batean, herri libre batean. Hiritar desberdinak ametsak ditu biltzen, etorkin arrantzale, langabetu ikasle, nekazari langile, musikari idazle, erretiratu ume. Dezagun bidea, gure eskuda, milaka lagun honen eskodeko datuta, jende zoriontsua, herri libre batean, herri libre batean. Dezagun bidea, gure esku dagota, milaka lagun oinez, eskutik oratuta, jende zoriontsua, herri libre batean, herri libre batean. Dezagun bidea. Eta non utziko diogu aiora? nik uste Bere dut, etxean ez nik uste dut horrena dela, udaletxe. Danok hartuko dugu, eta egingo dugu, Zazuk rabeta. Eta zu. Zenbatako da zuz? Eta berriro nahian zela bat faltana, zela bat, ja! Jertzeak Zele bat faltana hemen, bai. Iris. Eta jertzeak jartzi behar ditugu. Vale, venga. Ekarri duenak, bai. Nik ere Bueno, a ver, joen aurretik, ara eramango dugu azkeneko gauza. Hola, eramango dugu, baina.